Zulia, Euskal Herriko aste importanteena, zuretzate bai, nola ikusten duzu? Bueno, beti bezala ez, sekulako hoekin itzulia heltzeko. Eta bueno, gehiago kontutan izan, iba pasan urtean eskendu aukera izan, ez, etxeko lasterketa gogokoenean aritzeko. Eta bueno, aurton hasiera berezia gainera Bilboko krono hori, ba benetan gogo askokin hartuko dut eta bueno, ez dakit behar bada momenturik onenean iristena zen, baina ikusten dugu Mikel puntu honean dagoela, Tirrenon podiuma eginda. Beraz, ba bueno, aukera politak izan aldugu berarekin itzulia irabazteko. Helburua irabaztea Mikelekin, eh? Bai, helburua Mikelekin irabaztea da. Parte hartzaileak ikusita podium bat be nik uste ba onartzeko modun gauzela, baina bueno, irabaztera joan beharra daukagu. Eskerrik asko, zorte hon. Eskerrik asko.